eskerrik asko. Kikek esan du, eta oso ondo esan du gainera. Lan handia eginda, lan handia du zue. Lan handia eginda aldaketaren ateak zabaldu bali izateko. Eta sortutako baldintza guztiek aukera historiko dugu aurrean, zabaldu eginda aurrean, eta lehenengo aldiz gazteizen, benetako aukera erreal bat badago. Gobernu aurrerakoi eta soberanista osatzeko. Eta izan dira Europa eta guk egin dugu. Ya veremos lo que dice la ciudadanía, ya veremos los apoyos, pero sí podemos decir algo, y es que los que estamos aquí nos vamos a dejar la piel, nos vamos a dejar la piel para que este cambio se pueda dar. Y si antes, antes se ha mencionado a PP, a PNV, a PSE, para decir que representan un modelo caduco, que ninguno de ellos representa una alternativa de cambio, ¿qué decir de eso en Gasteiz?, si aquí en Gasteiz han gobernado tanto unos como otros. Hombre, mentiríamos si dijéramos que todo está mal. Pero también sería una grave, una grave irresponsabilidad pensar que pueden ofertar un modelo de cambio. Porque no suponen un modelo de cambio, no suponen ninguna alternativa, son un modelo de continuidad. ¿Cuántos ejemplos podríamos dar de esto? ¿Cuántos ejemplos para evidenciar una gestión inadecuada, una gestión de continuidad? Uno detrás de otro. Porque ya vale, ya vale. Ya vale de proyectos faraónicos como, como el Auditorio, ya vale de CREAS, ya vale de San Antonio, de Gonzalo Santones, de Irregularidades. Ya está. Hasta aquí hemos llegado. Porque no nos merecemos esto. No nos merecemos un alcalde como Maroto. ¿Gauregún gaste en daucan arasoa? Javier Maroto, de Itchenda. ¿Eh? ¿Berecudea que ta gustioc? gara. Quiere ir de verso suelto. Pero al final, ¿al final para qué? para acabar aplicando y acatando todos los dictados de Madrid. Eta zer esanik ez, zer egiteko prez dago lau boska sistrin lortzeko. Osea, etorkinak eta pobrenak jo puntuan jarri. Bere kudeak eta, kudeak defendatze eskasa defendatzearen, estaltzearen, jarrera xenofoboak elikatzen du. Arreta mediatiko beste nonbait jarri behar du. Eta udaletze horretatik darion, ustel, kusaina, estalina jandabil. Hortaz, bada garaia hau edalitze horretatik gotatzeko. Gazteizek behar duena arnaz berritzea da. Eta arnaz berritzera etorri da eatze bildu, eta arnaz berritzean lanean ari gara. Gazteiz no necesita recaderos de Madrid. No necesita recaderos de Madrid como Maroto, que nos van a aplicar aquí políticas que diseñan Rajoy y compañía. Gazteiz lo que necesita es un cambio real. Un cambio basado en la justicia social, en la transparencia, en la comunicación con la gente, abriendo vías de participación. Gu gazteiztarra gara, eta badakigu gauzak txukun egiten, zuek dakizue gauzak txukun egiten, txukuntarrosun horren parteideak zarete. Eta urrango jabetetan gu, guztiok, hemen gauden guztiok, eh? gure oberena eman behar dugu. Oberena eman behar dugu eta azita, bakoitza bere esparrutik ditugun harremanetan, zainduz, ditugun harremanak mantenduz, baina berriak ere egiten. Ez garen ez garenekin egonez. Eta horrela, indarrak batuz, maroto erritik endu eta gobernu aurrerakoi eta soberanista osatuko dugu. Gazteiz berria guztion iria izan dadin. Gora gazteiz, gorria, berdea eta morea.